Horma berriak, soinu zaharrez, irriz, dantzez eta kantu soinuez betetzen hasi ziren. Euskararen oihartzuna hedatzen hasi zen berriro ere, inoiz joan ez balitz bezala. Belaunaldi ezberdinek taupada bera aurkitu zuten bertan. Zaharrenek haria ez zela eten ikusten zuten, gazteenek beren tokia. Hori zelako funtsean Euskal Etxea, garaien arteko zubia. Ahalegina etxe bihurtu zen lekua. Oroitzapen izateari utzi, eta kultura presentzia bizi bihurtu zuena. Eta hala, lehenago etorritakoek transmititutako maitasunak, ahots berriak, esku berriak eta jarraitzeko istorio berriak aurkitu zituen.